Arratsaldeon eta ongi etorri danoi. Endesa Liga da, Endesa Ligako 14. jardunaldia eta egun handia Bilbao Basketentzat. Izan ere gaur babesle berria aurkeztuko dute hemen Miribilan. Uxue Bioenergia egiten duen enpresa bada. Uxue izango da hemendik aurrera babesle nagusia Bilbao Basketen, eta honek badakizue dirua ekartzen du eta diruarekin batera baita jokalarietan kalitatea ere bai. 14. jardunaldia noski hemen sekulako festa izango da, baina garrantzitsuena partidua irabaztea, Obradoirori partidua irabaztea. Juan de la Vegak badauka protagonista bat, Juan, aurrera. Arratsaldeon ikusentzule guztioi, alboan honezkero Gorka Arrinda, Bilbao Basketeko, Uxue Bilbao Basketeko azpiidazle nagusia daukagu. Arratsaldeon, Gorka. Arratsaldeon. Bueno, me imagino que un día muy especial tanto para el club como para los aficionados, ¿no? Bueno, hemos pasado por momentos complicados, como pasa la coyuntura económica y social del país, de Euskadi, de España y de toda Europa, y hemos conseguido sacar adelante el proyecto. Nos da tranquilidad traer un sponsor industrial como es Uxue, y es un día de fiesta, poder disfrutar en esta época, navidades, niños, familias, de un día de fiesta, pues siempre es importante, y nosotros nos va la marcha en ese aspecto. ¿Cómo ha sido ese proceso, ¿no?, de estos últimos 2 meses, desde que supisteis que Scrap se desvinculaba del club hasta encontrar este nuevo patrocinador? Ha tenido que ser complicado. Bueno, muy complicado, ¿no? Lo que pasa es que tenemos mucha gente detrás, el proyecto ha arraigado en la sociedad, tenemos el cariño de los aficionados, tener 10.000 personas detrás, una provincia como Vizcaya, pues bueno, siempre te da la ilusión de poder encontrar alguien que confía en ti, y hemos encontrado un partner, un compañero de viaje que tiene la misma ilusión que nosotros, y bueno, queremos hacer hoy un homenaje, no un homenaje, sino un agradecimiento al sponsor, y hemos montado por primera vez en la historia una cancha en 3 dimensiones, con 10.000 gafas en 3 dimensiones, con un videomarcador que los jugadores han estado durante toda la semana haciendo las grabaciones en 3D, más la sorpresa que vais a ver antes del partido. Un gran espectáculo sin duda, pero en el plano deportivo, el equipo recuperó sensaciones ante Murcia, pero hoy viene un Obradoiro que viene también bastante crecido, ¿no? Pues esta plantilla está hecha para competir hasta el final. Tenemos una plantilla muy equilibrada, tenemos para mí un entrenador espectacular, tanto técnicamente como persona, y este equipo está hecho para competir hasta el final. Tenemos la Eurocup, tenemos la Liga y tenemos la Copa del Rey. Vamos a luchar hasta el final. Este equipo tiene opciones de todo y nuestra ilusión es ganar algo. Y creo que estamos en el camino para al menos poder competir en finales, y luego ganar ya depende de la suerte y del equipo. Pues muchísimas gracias, buena suerte para hoy y para el resto de la temporada. Muy bien, eskerrik asko a vosotros, agur. Horiek izan ditugu, Gorka Arrindaren hitzak, pozik baina lasai eta gogo handiarekin gaurko partida hasteko. Egia esan, pozik egoteko arrazoiak baditu. Gaur egun milioi terdi demoraldiko ipiniko duen babesle bat edo partnerra, lankidetzarako beste enpresa bat aurkitzea, ez baita erraza. Jotxan, arratsaldeon. Arratsaldeon, hasieran gure. Bai, ez da erreza izaten, ez? Eta, bueno, horrek adierazten dueneko garbi nolako lana betetzen duten eta ze arrakasta lortzen duten, ez? Jarraitzaile asko eta babesleak ere errenkan, ez? Bat bukatu ondoren beste atzetikan badator, eta horrek, bueno, arnasaldi txiki bat ere ematen dio, ez, taldeari. Ea hemen Bilbon, saskibaloia hor goimailan mantentzeko balio duen honek, kamiseta beltzetan, badakizue, Men in Black edo beltzezko gizonak dira Bilbao Basketekoak, kamiseta horietan, orain lau horriko lorea izango da, horixe baita Uxue Bioenergian aritzen den enpresaren logoa, eta hemendik aurrera horixe izango du Bilbao Basketek bere paparrean, eta baita partidu guztietan ere, eta jakina lehenengo partidu honetan ere halaxe ikusiko dugu. Baina kontrarioa, esan du lehen, Juan de la Vegak, ez da erraza, Blusens, Barcelonari, egungo txapeldunari irabazita dator. Bai, eta ez hori bakarrik, ez? Hor dago buru belarri sartuta kopako zerrendan, hor borrokalatzan, Unikajarekin, Barcelonarekin ere bai, Kai, Estudiantes, 7 garaipenekin daude, eta badirudi aukera guztiekin, ez? Hemen zerbait lortzen badute hortxe izango dira, eta esan behar dugu gainaz, ez? Goi mailako taldeari irabazi diotela urten, eta honea iritzi helburu berdinekin etorriko ziren. Ea zer dion entrenatzaileak atxekari ze, Juan, aurrera?
Mentxe daukagu bai, Fotis Kachikariz, Moncho Fernández Best entratzaileekin hitz egiten ikusi dugu. Buenas tardes, Fotis. Buenas tardes. Bueno, hoy hay una gran fiesta aquí montada en Miribilla, todos los aficionados tienen grandes expectativas, ahora os toca a vosotros responder. Claro, lo que vale es ganar hoy. Contra un equipo, la verdad, que lo está haciendo muy bien. Ha ganado los 3 equipos de Euroliga fuera y eso yo creo que demuestra que es un equipo muy bien entrenado. Es un equipo muy difícil de ganar. Entonces, nosotros, el objetivo de hoy es que no perdemos la concentración porque la manera que estás defendiendo, hay muchos cambios en defensa, de individual, de zonas, de cambios, que no perdemos la concentración, eso es muy importante, fundamental. Y luego tenemos que defender bien. Corbacho es un jugador gran referencia para ellos. Y luego todo el juego que está conectando con los pivots. Hay mucho trabajo, el equipo está bien, el equipo está muy consciente por el rival que tenemos de hoy y hay que trabajar 40 minutos. El pasado partido contra Murcia recuperasteis sensaciones y sobre todo pienso yo que fue gracias a un gran arranque. Desde el primer cuarto dejasteis bien claro que erais superiores. Hoy vais a intentar también desde el principio dar roto. Sí, es cierto que el inicio del partido para cualquier equipo es importante, ¿no? Porque coges la confianza, especialmente cuando juegas en frente de tu público, en tu casa. Y es nuestro objetivo, pero bueno, el partido va a durar 40 minutos. Pues mucha suerte para el partido de hoy. Hori esek ba, Kachikarizen hitzak. Behar bada, hori albistegietan lehenago ere aipatu genizuen, baina behar bada, astelenean bertan aurkez dezakete. Errusiako selekzioko entrenatzaile modura, baina hor noski udan eten egin beharko luke Bilbao Basketekin daukan kontratua eta gero berriro hasi. Baina horiek datorren asteko kontuak izan daitezke. Gaur behintzat hemen Endesa Ligan eta 14. jardunaldian Uxue Bilbao Basket, oitu egin beharko dugu, ezta? Uxue Bilbao Basket esaten, eta Blusens Monbus, entrenatzailearekin Montxorekin dago, Juan. Vaya, Alban dugu, oraingoan Moncho Fernández. Buenas tardes, Moncho. Hola, buenas tardes. Bueno, vaya temporada que lleváis, sobre todo fuera de casa, que habéis tomado a 3 de los grandes, hoy llegáis a otra cancha complicada. Sí, muy complicada, muy difícil. Yo le decía a mis jugadores que si pensaban que después de Barça y Madrid no había algo peor, estaban equivocados. Algo peor es venir aquí a Miribilla, ¿no? Donde Bilbao Basket ha sacado todos sus compromisos, los que ha ganado, los 6 de 7 que ha ganado, con un porcentaje altísimo de puntos de diferencia sobre el rival. Por lo tanto, tenemos que estar preparados para una batalla muy compleja. Miribilla, una cancha complicada, ya lo has dicho, y hoy además que se ha montado una buena fiesta. Imagino que vuestro objetivo será aguar esa fiesta, ¿no? Sí, por supuesto. Nosotros no queremos ser el feo de la fiesta, ¿no? El invitado que está allí en la esquina. Nosotros no queremos, lo que queremos es dar lo mejor de nosotros mismos. Y también, como siempre les digo a mis chicos, si nos ganan, pues que nos ganen porque se han puesto, no porque lo hemos perdido nosotros, ¿no? Vale, pues muchísimas gracias y buena suerte para el encuentro de hoy. Bien tratzaileak entzun ditugu, zurea da hitza, Asier. Bai, eta oso garbi hitz egin dute, Josan. Batek festa bai, baina irabazi egin nahi du. Jakina, koparako klasifikatuta, sailkatuta egoteko, eta besteak ere badu oraindik amets hori. Noski baiet. Badakigu, bai, Bilbao Basket sailkatuta dagoela, baino, irizpide berdinakin edo helburu berdinakin etorri da honea Obradoiroko taldea. Eta espero dezagun partida borrokatu izatea, baino, bilbotarrak kantxaratzen badira, Murtziaren aurka bezala, zailtasunak izango ditu, baina talde moduan oso talde aberatsa da, Blusens taldea, eta lehen Kachikarizak adierazi du nahiko garbi, zonakako defensak, presioa, aldaketak, pentsarazten behin eta berriro jokalariei, irakurketak egiteko, eta nahiko zaila izango dute partida bai. Ea ba, festa hasi egingo da hemen. Blusens Monbuseko jokalariak dira Homel, Andres Rodríguez, Pumpla, Sanz, Estobar, Diwar, Kendall, Junyen, Corbacho, Butford, Medri eta Rafa Luz. Hoiek Galiziakoak. Eta etxekoak berriz, Zisis, Rakovic, Pilepic, Hamilton, Mumbrú, Herbel, Moerman, Sánchez, Raúl López, Mamadou Sam, Kostas, Basile Yadiz eta Roger Grimau. Hemen dena prest orain, festa hasteko, barrura joango dira berriro ere Bilbao Basketeko jokalariak, eta gero, banan, aterako dira. Bitartean,
Galiziakoen aurkezpena, 10. daude sailkapenean, 7 irabazi dituzte eta 6 galdu, baina esan bezala Euroligako 3 euren etxeetan irabazi diete, eta azkena Bartzelonari eta gainera 54 puntutan utzi zuten egungo txapelduna. Xavi Pascalen Bartzelona ere gainditu eta menderatu egin zuten. Hemen jendeak betaurreko bereziak ditu, bakoitzaren aulkian betaurreko berezi batzuk utzi dituzte, 3 dimentsioetan. Oraingo ikuskizun hau ikusteko eta begiratzeko. Gaurkoz eta gaurtik aurrera lehenengo aldiz Uxue Bilbao Basket. Horra jendea, betaurreko bereziak ipinita, etxean balimaukazu ere, ipini aurkezpenean. Ikusgarria, Josan? Bai, hala ematen du ez, normalean hemen aurkezpena oso ikusgarri izaten da, baina badirudik gaur berezitasun pizkatu. Bereziki, antolatu dute. Suak ere bai! Rakovic! Jendeak erantzun egiten du izena eman, eta abaizenarekin jakina, entzun egingo du. Jokalarian entzat ere, berezia behar du honek, Gero intentsitatez kantxara irteteko behintzat lagundu egin behar du. Bai, hemen ikusten ari gara gainaz, ez? Betartean ari dira kantxaratzen, ikusgarria, benetan. Zaleak ere, zuk esan bezala, erantzuten lepo dago Miribilla. Aipatu berra dago partiaren atarian klubeko zenbait peinek, kalejira bat antolatu dutela, 7 kaleetan zehar, eta kalejira horren amaiera, noski, hemen Miribillan zan. Beraz, gaur jendea animatutare egongo da ziurrenik hemen Bilboaren pabioian. Rusek Grimau! Aldagelatik irten duen azken jokalaria eta festa Miribillan. Baina partidu hasierako festa, Josan. Bai, partida hasierako festa, bai. Gero ikusin behar, ez? Partidan bukaeran beste festa bat antolatzen duten edo ez. Hori ikusi nahi genuke noski, Euskal taldea irabazten, Suak ere bai orain hor goian, bi kantxetan. Eta zaleak, lehen Juanek esan duen bezala, denak elkarrekin gaurko kantxa honetara etorrita. Endesa Ligako 14. jardunaldian, Bilbao Basket eta Bluesens Monbus aurrez aurre, iragarki babeslari tarte bat eta bere gara hemen. Partidua ikusi eta kontatzeko jakina. Endesa Ligako 14. jardunaldian gara. Lehenengo Euskal taldeak gaur jokatuko du hemen Miribillan. Bilbao Basketek, Uxue Bilbao Basketek, Bluesens Monbus Obradoiroren kontra. Partidu hasteko, minutu terdi besterik ez. Gero, Lagunarok bihar eguardian, norgehiagoka hori neurketa hori ere zuzenean eskainiko dizuegu, ETV baten 12 eta 4 aurrera. Real Madrilen kontra eta Caja Laboralek arratsaldeko 6 aurrera Kanarias hartuko du. Rodríguez, Brunza, Corbacho, Kendall eta Junyent dira aserako bostekoan Bluesen Monbusen eta Bilbao Basketen berriz Ziziz antolatzaile Basile Iadiz eskolta lanak egiten eta gero Munbru, Herbel,
eta Hamilton. Horixe, Uxue Bilbao Basket izenarekin partidua hasiko duten bost gizonak gaurko honetan. Festa egia esan, Josan, ederra izan da. Bai, polita, dotorea, ez? Partidak ere, baina bera ematen duen, ez da? Hori da, bide berdinetik joaten da, ez? Baina, aurkezpena izugarria, ez? Ikusmida sortuta zeukan, baina ikusi dugu gainaz lepo dagoela miribila momentu enten, eta badirudi, ez? Ikuskizun aldetikan ez dagoela aitzekirik. Kea ere bai, ora? Kea ere nahikoa badazkago gai. Baina berehala garbituko da, eta ea partidua aurkezpenaren neurrikoa den, eta alaxe ikusteko moduan gauden elkarrekin guztiok. Eta bitaldetan ere badaude berritasunak, batez ere Bilbao Basketen, Raul López. Azkenean gaur itzuliko da taldera, gogoratuko dugu, azkeneko bi partidak kanpoan egon dela, hor ezkerrankan zuntza ustura bat izan duelako, eta baita ere Obradoiron berritasun bat dago, zalantza izan da azken ordura arte Buford, Barsaren arteako partidan aldakan kolpe bat jaso zuelako, baina antza osatu egin da, beroketa ariketak egin ditu, eta litekena da kantxan ikusi alizatea. Arpegia ikusi nahi genion hor. Antolatzaileari Bilbao Basketeko Raul Lópezi, baina hortxe zapatilak lotzen Hamilton. 11,8 puntu. Egia esan, badakizue, jokalari bikonena izan da 13. jardunaldian, 17 puntu egin zizkion Murziari, 22 minututan, 8 errebote jaso zituen, eta baita 5 asistentzia eran. Eta Kendall da, Blusens, Monbusen, estadistikarik onenak dituen mutila Vancouverren jaioa, baina Irlandako naziotasuna dauka. Eta begira, horixe da, Uxueren lorea, hemendik aurrera, partiduro ikusiko dugu, beltzez edo zuriz jantzi Bilbao Basketekoen kamisetan, elastikoan. Gangaztai, musika isiltzen denean, hasi egingo da 14. jardunaldia Euskal taldeentzat, Uxue Bilbao Basket, Blusen Monbu, baloia gora. Lehenengoa Hamiltonek ikutu du. Eta beraz, eraso aukera etxekoentzat izango da. Binenek dauka Erbel hartuta, Munbru berriz, Pumplak. Munbruren barruko pasea, ia partidu hasiera guztietan egiten dutena Hamiltonentzatzen, oraingoan igarri egin diote, eskalkina izango alda? Noski bai, ez hor ondo defendituta zeukan Pumplak, eta badirudi laguntza ere eskatzen zegoela, ez, behin eta berriz. Oriol Juncanek, gaurko partiduko lehenengo saskiratzea. Esku bakar batez, barruan ondo kokatuta. Esku mutur fina duen jokalaria da, eta tentu handiz zaindu beharrekoa gaine. Erbelek Hamilton ikusi du bakarrik, Kendall dauka parean, ikutu egin du atzamar puntakin. Kendallek, baloi hori defentsan ondo, Blusensekoak, badoa Rodríguez. Barrura berriz ere, Kendall bestaldean orain, eta berriz, ikutu du ba, Oriol Juncanek. Baloia atzamar puntekin ez du sartu, Bilbozarren mesederako. Mumbruri pertsonala, Pumpla. Bai, baina eta berriro jokatuko dute, ez hor beko zutoinean, badakite oso jokalari ona dela defentsako lan hortan, eta Mumbruren gainean jarri dute, baina beko zutoinean aukera badaukago ikusteko, ez nolako diferentzia dagoen altueran, eta aukerak izango ditu Kataluniarrak irabazteko bekaldean. Hamilton, orain atzekaldetik sartu da, eta taulan lagunduz lehenengo 2 puntuak Uxue Bilbao Basketetzat. Andrés Rodríguez baloia gora eramanez eta eraso jokoa antolatuz. Korbatxo du, egalean badoa Junben berriz ere, ondo, oso ondo. Bazirudien, korrika egiteko moduan, ez da? Trabatuta moduan zijoala, baina sartu egin du. Jokalari altua da, ezkertia, eta oso ondo mugitzen da ezker aldetikan, jaurtitzailea eta keinu hortan erori eginda, eta 2 metro eta 8 zentimetro ditu, baino abiadurare bai. Hamilton berriz ere, kanpora Mumbruri. Mumbruk ez du irukoa jaurti nahi, bikoa bai, barrura! Sartu egin du! Alex Mumbruk, kapitainak! 4-4 markagailuan berdinduta hasera.
Maita Oriol Jugentek esatu ditu bere taldearen lau puntuak. Esan behar dago bera dela taldeko jokalari veteranoena ere, 36 urte ditu eta 17 eman ditu ACB-ligan. Oraindik ere sasoiko bada ere. Kontranasoan Bizkor, Azkar eta Seguru Bilbao Basket. Bikaini hor, bi eta biko jokalde hortan oso ondo eramandu baloia goikaldeaino Mumbruk. Eta asistentzia banatu ere bai, Erbeli. Bizkor jokatzen badakitela. Gallegoi esanez. Rodríguez, Korbatxo. Korbatxo berak jaurti. Ez zeukan hor. Jaurtik eta errazik. Zixix. Hiruko nahi dituzte hemen Miribilan. Hamilton, barruan. Ondo eta erraz. Ederki kokatu da. Defentsan utxen bat egin dute. Bai, hor irakurketa ona egin du, ez? Hor blokeo zuzena eta jarraipena bazirudien sistema defenditzen ari zirela, baina oso ondo aprobetxatu hor Zixixek asistentzia banatzeko eta Hamilton aurkitzeko hor. Rodríguez. Eskuzabala oso jokoa antolatzeko orduan, Kendall. Kendallek pasea txarra, Mumbru, Zixix, Basilei Adiz, ez ba, Kendallek txapela. Lehen ere beste bat ikutu du, Hamiltoni uste dut ikutu diola lehen, eta orain ere garaiz iritsi da, Evan Kendall. Bai, agian Zixixak bera bazuen hor, ez saskirak eta bukatzeko, baina eskuzabala denez nahi zuen banatu beste asistentzi bat. Eta 3 izango dira, Juan? Bai, ala da, 3 jaurtik eta Korbatxorentzat, atzetik heldu da Kostas Basilei Adiz, oso azkar jaurtitzen du Korbatxok, baloia jaso bezala astera altxatu egin da, eta berandu iritsi esan bezala jokalari greziarra ikutu egin dio, eta ez dute berritan pentsatu epaileek 3 jaurtik eta izango ditu jokalari balearrak. Bi jaurtitzaile aurrez aurre eta badakite nola defenditu, ez? Korbatxo azkarra da, Basilei oso azkarra. Eta hor borroka latza ikusteko aukera izango dugu partidan zehar. Lehenengoa bai Korbatxok. Bigarren ere bai. Bai, eta bai Korbatxo eta baita Basilei Adiz, ligan 3ko gehien sartzen dituzten jokalarien artean. Bueno, Korbatxo esaterako gehiena sartzen dena da, ia 4 partida bakoitzeko. Hau ez da 3koa izan, baina banan 3 sartu ditu bai. Korbatxok jaurtik eta libreetan. Eta markagailuan 8 eta 7. Basilei Adiz, Erbel, bai, berriro ere, Erbel, oso ondo, Belgikakoa, dagoeneko badaramatza, 4 puntu. Bikain landutako sistema, jokalari guztiak iaia ikutuz baloi hori eta etzen erreza, fase hori baina bikain, bukatu dut. Eta hau ere bikaina bai. Zugarria txapela. Lehenengoa bai, bigarrenean ere bai, hor da, bat, eta bigarrenean ere bai. Ez da erraza, honelako gizona hundiban, ez da atletikoa izan. Hamilton moduan, bigarrenean ere txup. Hori Jungen zigur zegoen, ez? Gaindituta zeukala Hamiltonen defensa, baina begira zer gertatu den atzekaldetik. Kendallek ere ipini ditu bitxapel bestaldean. Berriro ere Hamilton eta Jungen. Bera da, orain arte Oriol. Jungen da, jokalari onena, Luzen Mamusen. Erbele barrura, Mumbruri. Igizan ditu gainean irten egin beharko du. Zixix aurkitu du. Honek Erbeli urrunekoa da jaurtik eta bai! Zapaltzen ari zen. Bikoa, bai. 12 eta 9 pozik eta gustora Miribilako zaleak orain arte. Defentsa eskatuz gainera. Korbatxok ze azkar jaurtitzen duen gero. Ikusgarria da, beste begiratu diogu eta hala ere Zixix. Ez du hor lagunik, lasai egoteko Katxikarisek. Berriro jokaldia antolatzeko. Hamilton poste txikira etortzeko, kanpora. Mumbru 3koa da, ez. Erbel, igerri egin dio Kendallek, argi dabil, erne dabil Kendall. Eta orain, ara, erantzuna. Bai, txekiarra oso atletikoa da, ez erakutsiko gaina ze doaiak dituen. Eta esan behar dugu, aipatu behar dugu, Obradoiren defensa oso interesgarria dela, laguntzak eskaintzen hemen eta berriro barrukaldea ondo egiten laguntzak eta ondo zainduta daukate bilbotarren sistema. Bigarren aldiz, Mumbruk 3ko keinua eta Erbelen bila. Eta bietan harrapatu egin diote. Horrek esan nahi du, hori ere ikasita daukatela. Beti ezkerretik eta hala ere orain Hamiltonen laguntzari esker. Mumbru, noradoa! Hor behar bada itxitu egin da.
Hala emate zuen, ez, inorretzegoen laguntzeko eta aukera bazeukan gelditzeko kontragres hori, baina esan zuen moduan, ez, gutxutu eginda, beak ere ikusi du, biak jarraian egin dituela eta zerbait zuzentzeko beharrean zegoela. Pertsonala Zisisi. Sartu eginda erditik moztu du Rodriguezek. Eta Kendali emandako baloi horretan pertsonala Zisisek. Bai, partida oso azkar doa, ez ikusten ari gera gaina falta gutxi, hau izan da Bilbotarren bigarren falta, Gallegoak oraindikan bakarra daukate eta kontraraso alde batera bestera erasori begira ari dira, ez, Burubelarri sartuta bi taldea. Eta lehenengo aldaketa, Uxue Bilbao Basketen badoa aulkira Alex Mumbrú arnaz ez duka gainera, azkeneko alegin horretan antzan ekatu egin da, eta bai badoa aulkira, eta bere ordez Rulle Grimau kantxaratu egin da. Eta aurretik ipini da Blusens, Monbus, 12 eta 13. Lehenengoz aurretik dira Galiziakoak. Herbel. Bera bakarrik egin nahi jokaldia eta pertsonala egin diote. Nola hartu duen, baloi esatea. Bai, ondo babestu du eta ikusi dugu gainaz, ez, bi eta biko jokortan nahi zuela etekin atera eta begira, ez, Kendalen falta bat lortu du, falta interesgarria, ez, jakin da zenbateko garrantzia daukan jokalari honek bere taldearentzat. Pittsburghen, ibilitakoa hango itezean. Gero Moruzuzen ere bai. Eta esan bezala, Galizian taldearen oinarrietariko bat. Bai, eta taldea lehen mailan zegoenetik, darama Galizian, Lemon Kendall, beraz, ondo sartuta bai talde dinamikan, ondo ezagutzen du Montxo Fernandezek jokalaria, eta urtetik urtera hobera doa. Berriro ere Jungen, errebotea, Zisisek, hori da borroka, Oriol eta Hamiltonen artekoa. Zisis, Herbel dauka zai. Berak jaurti, labur, motz. Errebotea Hamiltonek harrapatu du, baina pertsonala. Bai, Arteaga epaileak ikusi du nahiko garbi, ez, bere jokaldi hortatik oso gertu zegoen eta ikusi dugu, ez, nola heldu dion besotikan eta eragotzi dion errebote hori hartzea. Barrura kanpoko jaurtiketa, 16 eta 13 markagailuan aurretik, Uxue Bilbao Basket. Kamiseta polita da, egia esan, ez? Horrekin lora horrekin paparrean, aurrean, ikusi bintzat egiten da. Babeslea postik egongo da. Rodríguez. Bera bakarri jokaldi egin nahi. Kanpoko jaurtiketa oso behartua bai, nabarmen. Azkenean jabetza bukatzen zegoelako. Eta ez, epaile nagusiak Bilbona dela bai. Bai, ez du uztairik ikutu eta gortu egin da jabetza, ez. Hala ere hor antolatzailea Rodríguezek pase txarra eman dio, ez, Kendali iaia bukatzen jabetza eta nola edoala jaurtu beharrean ikusi da. Lehenengo utxartea gaur hemen Miribilan kantxan, 3 goitik Bilbao Basket, Uxue Bilbao Basket, baina partidua hortxe. Parean, oso borrakatua. Entzun egingo dugu, Katxikariz. No estamos defendiendo, Oribai. We are not playing defense, es lehenengo. Azarre, Montxo Fernández, bera jokalariekin, defentsan lan gehiago nahi du. Bai, beak ere badaki, ez, geho ikusten ari gara, produkzio atletikan ere askoz gehiago ari gara egiten Uxue Bilbao Basket orain arte, eta horregatik besteko aldea, ez, balorazio arloan. Baina asistentziak ematen diote aldi hori, ez, ikusita talde moduan ondo ari dela jokatzen erasoa beri begira.
Kanpora Erbele, kurrunekoa, ez da sartuko orain. Hamiltonek atzetik ikutu du, badua, Kunfla, pertsonala. Bai, Erbelena, atzer onartu du, lehenengoa da jokalari belgiarraren zat. Bueno, komentatu zu, Josean, ondo mugitzen ari dela baloia Bilbao Basket, asistentzia asko ematen ari dela. Eta gaur zuzen ere, ligan asistentziak gehien ematen dituzten bi taldeak ditugu aurrez aurre. Lehenengoa Obradoiro da, eta bigarrena Uxue Bilbao Basket. Bai, Ander Rodríguez antolatzailea batez beste 6-7 asistentzi banetzen ditu partiduero, eta orain arte nahiko ondo zainduta daukate arlo horretan. Pertsonala Roger Grimauk. Berak ez dio, baina epaileak alaxe adierazi dio Kataluniakoari. Eta ondoko marratik atera beharko dute Galiziakoek. Rodríguezen bila baloia, berriro ere barrura, hor da jutzen, ederki egin dute orain, atzeko aldeko atetik sartu dira, eta 2 puntu gehiago. Bai, Grimau beste aldea begiratzen zegoen, ez? Ea laguntza egin edo ez egin, eta Bizkarra oso errez harrapatu dio, eta saskirak eta dotorea sartu dute. Basileia irukoa, ez. Eta pertsonala berriro ere, Grimau, bigarrena, minutu bakar batean. Bai, bi jauztiketa izango dira. Bi falta egin ondoren Grimauk hor Urribelarri sartuta, ez aukerarik ez zeukan gainea zerrebote hori lortzeko ikusita ze ondo babestuta zeukaten Galiziarrak, eta hor kontu handiz ibili beharko du, ez. Nabaritzen da zerbait urduitasuna, ez, edo tensioa, edo presa, edo horrelakoren bat nabaritzen da, ikusita nola jokatzen ari dire, ez. Ondo bideratuta dauka Uxue Bilbao Basketek partida, eta Ez dauka horren beharrik, ez da? Ez, lehenengo laurdenean ezin du, ez, partida bukatu eta irabazi, orduan lantzen ari da, eta nik ondo ikusten dut, ez, baina nabaritzen da, ez, horrelako tensio arraroen da. Bai, egia esan, sekulako festa izan da hemen aurretik, eguna ere garrantzitsua da, hor da Basileiadiz, bai! Irukoa, iru! Kostas Basileiadiz! Gogoratu behar dugu ere, Kostas Basileiadiz Obradoiron jokatu zuela, eta bertan egon zen urtea benetan afizioaren idolo bilakatu zela, asko maite dute Santiagon. Erantzuna, Korbatxo, kaldu eginda Basileiadiz hor blokeoetan, eta Hamilton berandu ditxira. Bai, laguntza egitea ikusi du gainaz Korbatxo bakarri zehola, punteatzea joan da, baina nahiko denbora izan du Korbatxok, eta hemen ikusi dugu, ez, ze beretu izan. Ara! Hori! Gustoko du Hamiltonek horrelakoa goitik bera txikitzea. Berriro ere ondo. Erasoan ondo Bilbao Basket defentsan ez. Galiziakoak, Obradoirokoak, 21-19. Ez da sartu. Iruko hori, Korbatxok beste jaurtiketa bat egin du eta errebotea beltza da. Hamilton, bera bakarrik, Bera bakarrik jokaldia egin da jaurti. Ez zegoen konforme Basileiadiz. Begiratu egin dio. Bai, presarekin jokatu dute, ez, ia jabetza guztia utzi dio gainaz Obradoiro hori, eta entzeukan ez besteko beharra. Azken jabetza, lehenengo laurdenean, bigoiti Bilbao Basket, Rodríguez, ez da sartu, izango alda demorarik, ez da beste zertarako demorarik. Lehenengo laurdena bukatu denean Uxue Bilbao Basketek 21, Brusens Montbusek 19. Endesa Liga da, Endesa Ligako 14. jardunaldian 21 eta 19 aurretik. Uxue Bilbao Basket lehenengo 10 minutuak jokatu direnean. Eta hemen Muxuaren kamera horrekin ari dira, horregatik zale guztiak gorantza begira. Kamara karrapatu ezkero, Muxua, Lastana, eman behar jakina, beste kantxa askotan egiten den jolasa, gaur hemen Miribilan. Baina jolaserako oraingoz behintzat ez daude Bilbao Basketekoak. Aldaketa bat ez da, Juan? Bai, barne jokoan aldaketa bat egin dute beltzezko gizonek. Hamilton agian euren jokalerik onena lehenengo laurden honetan aulkian geratu egin da berordez Rakovic eta baita ere antolatzailea bueltan da Raul López. Albiste ona hori Bilbao Basketentza, Raul López berriro ere jokoan. Noski, sí.
Atxeen apur bat emango dio, eta hortaz aparte badakigu. Antolatzaile bikaina dela. Korbatxo, Basileia ez dauka defentsan. Bakarri gelditu da Kendal, ezkerretik. Korbatxo, jaurti bai, asmatu ez. Raul Lopezen lehenengo erasoa gaur. Mumruren bila. Mumru eta Pumpla. Elkarren kontra, berrirore. Barrura eta kanpora, Mumru jaurti labur. Horretorri daba, Erbel. Errebotearen bila. Ez du asmatu, joan egin zaio, iges egin dio baloiak eskuan. Bai, saiatzen ari dira gainera Mumbrurekin hor beko zutoinean, baina ondo defenditu daukate, orain arte Mumbru urduri xamar ikusten ari gera, badiru di arnazaldi txiki bat, nahi ziola eman Katxikarisek aurkean lehenengo laur denean, eta berriz ere kantxaratu denean, nahi zuen beti bezala jokatu lehenengo jaurtiketa. Atzeko pasea orain, ikusgarria Rodríguezek, Junjanti, honek urrunetik jaurti du oraingo honetan, ez du asmatu. Minutu bai jokatu da dagoeneko bigarren laurden honetan, saskiratzerik ez. 10 segundu jabetzan. Raul López dela bakarrik, Erbeli. Barrura, baina bikoa dela. Bikoa dela diote epaileek. Zapaltzen zegoelako. Bai, beti pausotxo bat ematen du jaurti baino lehen. Eta komentatu nahi nuen Moncho Fernandezek egin berri duena. Hau da, kantxatik kendu du Sala Meirri, jokalari tuneziarra, pivot tuneziarra, lehen aurreko utxartan sekulako purusta da bota dio defentsan ez omentzeko alakoa di, baina ez da eseri alkian baizik eta orain itxaroten ari da berriro kantxaratzeko, hau da, hainbat azalpen eman dizkio eta berriro da kantxan sartzeko. 30 segunduko atxena baino ez du hartuko. Erbele keinua. Rakovic eta Jungent orain, Rako, bai! Oso ondo, esku bakar batez, taulan lagunduta, buelta erdian, ez da? Bai, esparru barrura eraman du ez, hor erdikaldea eta hor buelta erdian irabazteko aukera izan du ez, Oriol Jungenti eta saskirak eta polita sartu du Rakovicek. Ondo Mumru, baloia lapurtuz, badoa Basileia diz, pertsonala egin dio Rodríguez. Bestela, pase hona zen gero, Nola ari diren gaurkoan, kontrarasora bizkor irteten bilbotarrak. Bi gaineri dira jokatzen, ez? Lapurtzen badute baloia edo rebotea lortzen badute, lehenengo pasea azkar ematen dute, badakite gaineaz antolatzaileak nun kokatu, nun dauden. Horra saltzen dira lehen Ziziz eta bain Raul López eta azkar ateratzen dute aukera guztiekin transizioan jokatzeko. Diuarrena. Bai, kantxaratu berri da jokalaria, postu guztietan hain ditu aldaketak Moncho Fernandezek, Rafa Luz, Bende Barbera eta berriro Sala Meirri kantxaratu egin dira. Horren ere Axel Herbelentzako atxeden minutuak Adrien Moerman, barrura. Frantziarrak baloia eskutan. Basileia diz. Berriro ere Moerman, hor da irukoa, bai! Hori garrantzitsua da Bilbao Basketentzat. Bai, egal pibota gainaz pikainari da jokatzen, ez lehen Axel Herbel orain arte 10 puntu eta 3 errebete lortu ditu eta orain atxeen aldi eman ondoren kantxaratu den jokalariak Moermanek irukoa aurkitu du segidan, ez? Horrek ematen dio aukera guztia, defensa irekitzeko. Horretarako ekarri zuten lau irekia deitzen dioten moderno hori, ez da? Lau moderno hori. Rako, baloia ikusi du, baina entzi joan azkar ezin izan duela kontrolpean hartu. Basileia diz, kanpora, Moerman berriro ere, bai ba! Zer da hau gero? Piztuta kantxaratu da, Zer da hau gero, utxartea eskatu behar izan du noski, Juan Moncho. Aldez horrerik eskatua zuen, eta ondoren Moermanen bigarren irukoa jarrien heldu da, beraz, bai, aserre, konpozela kontratzailea. 10 eta utzeko partziala, bigarren laurdena hasi denetik. Bai, zerbait asmatu beharren ikusi da hor Moncho Fernandez eta horregatik handoztu du, zuzentzeko bere defensa. We are forgetting the basics of our game. We play defense. This is the basic of our game. 3 points of Moerman, my fault. This one, this other. Okay, no match up in fast break, a lot of layups. Low, he's beating us every single time. Every single time. Jump over the screens, blah, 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 blah. Play with passes in office, go for screen. 1, 2 reset, no, it's impossible. Impossible. We are too short.
aurpegiari begiratu ezkero behintzat, Lurdiota, momentu honetan Obradoirokoak, eta 12 goitik Bilbao Basket. Bai, hor Montxo Fernandez azarre bere jokalariekin, ez? Egindako gauz guztiak, nun daude, eta bar, baino, bueno, hor, Uxue Bilbao Basketeke benituak izango ditu, ez? Bai, jokatzen ari da, ondo defenditzen, errebotea zaintzen, kontrarasoak betetzen, eta, bueno, saiatzen ari dira Galiziarrak, baina orain arte atzekaldetik ikusten dira. Betxi, Rakorekin borrokan, baloia, Rakok personala egin omen du, ezta? Bai, arteak gontzat alaxa deratze du. Ez dut oso argi ikusi jokaldi hori, baina... Bita mazazpi dauzka, Tunesekoak. Oso jokalari interesgarria da, ez Tunisiarra, gaztea horrein digan, hor asko ikasteko horrein digan endesari gauntan, baino badirudi garrantziare, badokala barneko joko hortan Galiziarrezak. Eta lehen esaten nuen, Mormanenaz irten da 10 segundu baino lehen jaurti du eta sartu egin du. Bigarrena berriro etorri zaio, berriro jaurti eta bigarrena ere sartu egin du. Hora konfiantza, emango dio noski. Mumbrú, Raúl López, Mumbrú berriro ere, kanpoan da Muerman, hor da irukoa, baita oraingoan ere. Ara! Bikaina ari da jokatzen, talde bilbotarra ikusten ari gara gainaz, izten ari direla esparru barruan, pintura zapaltzen jokalari guztiak. Mumbruk estresa sortzen du hor, 2 eta bateko defensak, 3 eta bateko defensak, eta aukera bikaina izan du, ez? Kanpora ateatzeko eta aurkitzeko jokalari bakarti bat, kasu hontan berriz ere Muerman. Joan eginda markagailuan Bilbao Basket, Uxue Bilbao Basket. Eta berriro ere erasoan dira beltzak. 15 eta hutseko partziala ikusi duzue. Eta hain patxada gehiagorekin ari da jokatzen, ez? Taldea ez dauka inbesteko presarik. Kirolez kontrakoa, neko garria gara. Bai, konfidantzaz gainezka dago Muerman. Ausart joan da barrurantza, Jumel... Jumelek ikusi egin du, eta asarretu egin da bere buruarekin segurueni Jumel. Eta hor da, bai, hori zartako ondia da. Hala ere asko kosta izan zai, pailei adieraztea Kirolez kontrakoa. Falta bai, baina ondoren bizpairu segundu igaro dira. Bai, batek nahiko garti zeukan, hor arteaga zegoen, ez, hemen eskubialdean, eta bazirudien hor zalantzak zituela, gero Jimenezek ikusi du ze gertatu den, eta biak adieraze dute, ez, baino esan duzu moduan. Dudamo daki. Orain arte Mormanek partidu perfektua. Tana sartu du. Jaurtik eta libreetan, biti-bi eta irukoetan, 3-tik 3, 11 puntu. Frantziakoak. Mumbrú. Amabi segundu oraindik. Bakarkako jokaldia hor, laburtxo gelditu zaio. Raúl Lópezi eta baloia beltza da. Ondo borrokatu du Rakovicek, eta hor behartuta ikusi dira, ez Galiziarrak nola edoala nahi zuten itxi errebote hori, baina beak ikutu dute nahiko garbi gainez azkeneko momentuak. Entzun, Miribilako jendea. Kanpokaldetik orain, jokatu eta jokatu. Raúl Lópezi, baloia lapurtzea zaila da gero, Raúl Freire. Unikahan egindako jokalaria, baina bera izatez Brasildarra. Igerri egin diote hor, igerri egin diote paseari, Diwar, bakarrik, bai, sartu egin du. Eta pile pitxeket zuen hor pertsonalik egin. Oroar nahiko ondo ari da defenditzen, ez? Obradoiroko taldea ikusten ari gera, defensa aldakorrak, zaitasuna dituela irakurketa, baina honek izango nuke, orain arte Uxue Bilbao Basket bikaina dira jokatzen, eta erakusten gainaz, ez? Erasoari begira, Galiziarra baino hobeagoa direla. Urruneko jaurtiketa, orain transizioan, pertsonala Rakovicek. Bultza egin dio hor. Posizioa nahizun lortu nola edo ala, eta Robert Hummel zegoen hor ondo kokatuta eta atzekaldetik faltan hor. Bigarrena du, Rakovicek. Diwar. Eta Hummel. Hau da barrurantza.
jokatzen moduan da beraz, Buford. Eta baloia beltza izango da. Raul López jendartera, ez dela pakerik hemen. Baloi guztiak dira garrantzitsuak. Jokoa eteteko, epaileak, Pedro Munarrek erabaki hori hartu du. Zait lurra, zorua garbitzerik behar duten edo... Bai, honengan bai, okei eman du eta... Ez dakit bi entrenatzaileak kantxan barruan zeuden edo zer horregatik gelditu. Raul López eta Pilepic. Markatu, bai, alako zozer izango da, ze Moncho Fernandezek esan behar du, ez, ba, ni ez dagoen kanpo, ni ez dagoen kantxa barruan, ez dagoen. Irukoa Raul Lópezek, barrura, iru! Ez bakarrik Basile Gadisek edo Mormanek, baita Raul Lópezek ere. Eta poza ematen du, ez, jokalari Kataluniarra berriz ere sasoi honean ikustea. Bai, bere honean dauela. Hamel. Eta Buford. Deuarrek urrunetik, ez du sartu. Errebotea Adrian Mormanek. Eta Mormanena ere orain arteko partidurik edo minuturik onenak. Gaur. Eta ni pentsatzen nahi nintzen agian Mormanek egin duena klubaren errekorra izan daitekela, horren denbora gutxian, 24 minututan, ez du gehiago eman, 11 puntu sartu ditu, hori ez da egunero ikusten, inondik inora. Bai, izan liteke. Deuar. Dylan Buford. Mumbru dauka parean. Deuar berriz ere, Pile Pitxonek defentsan. Hamel. Etzen ba erreza, hor bidea aurkitzea. Baina ondo. Egin du jokaldia Benjamin Deuarrek. Hau, veteranoa da, eskarmentu handikoa. 30 urte baditu, Michiganen aritutakoa eta Alicantetik etorri dena. Bai, eta ez du konponbiderik aurkitzen jokoan Moncho Fernandezek aurkitzerik duen beste bi aldaketa. Humelek minutu kaskarrak eman ditu, badu aulkira eta berarekin batera ere Buford, ez dugu oso sasoik ikusi ez batez bestea bi jokalari estatu batuarrak. Pilepitxi orain presioa eta atzeraka. Nola dakiten, zein egin behar dioten presioa. Ondo ikasita daukate gaina sistema, blokeo zuzena hor kantxa erdian, nahiko errez izaten da, ez, bi eta bateko defensa egiten badute lapurtzeko, ez, baloia eta hori gertatu da. Hala ere, esan berdegu, ez, ondo ari da defenditzen, betetzen bere partida Obradoiro, baina bikainari da jokatzen, ez, aurrean dagoen talde Uxue Bilbao Basket. Bai, Netrik, bai, blokeoan, muitu egin da, Raul López bazi joan, eta aldaketa orain, pivot aldaketa Bilbao Basketek. Bai, itzulia kantxara Lamont Hamilton, eta Rakovic bi falta egin da gainera, aulkira joan da, atxen minutuak izan ditu Brooklyneko. Mumbru, orain, luzekin dago, irukoa Mormanek, baita hau ere, haze partidua. Bikaina aparta, eta borobila orain arte. Borobila. Bai, bazirudien momentu batzuetan Obradoirok ondo prestatuta zeukala pivoten defensa, baino kanpokaldetikan zaitasuna ditu Bilbao Basket orain arte, Bilbao Basketek, baino badirudi barrukaldean pivotak min izugarria egiten ari dela eta egal pivotak zer esanik ez, bai Herbelek lehen eta bai Muermanek. Joan eginda markagailuan Bilbao Basket, 19 puntu goitik, 42-23. Eta 21 eta laueko partziala, ez, sartu dio, 8 minututan 4 puntu bakarrik sartu ditu Obradoirok eta horrek erakusten du nahiko garbi zetentsioarekin abian defenditzen talde bizkaitarra. Apurtu egin du partidua Uxue Bilbao Basketek. Korbatxo. Barrura, Hamilton eta Juntxenten arteko borroka, berriz ere Galiziakoa garaile. Bai, Oriol Juntintek arnasaldik behar ditu. Handia ere bada, eta pixua. Handia, eta geho, hor errotazio hortan biuntasun gehiago nabaritzen da, ez, merrikin. Dena sartuko duelakoan. Ondo hor, Korbatxo, baina
defentsarako jertsita zegoen baita Hamilton ere, Raul López ere laguntza ematera joan da, eta horregatik ez du sartu seguruenik. Korbatxo, Raul López, bera bakarkak jokaldia egin da, bai. Zenbat bider ikusi dugun jokaldi hau. Beraz, kontutan izan, zenbat bider eskautinean aztertu duten da, ala ere egin egiten du, hori talentua da, hori doaiak dira. Bikain jokatu du hor, bi zutoi bazituen hor blokeoa zuzena jokatzeko eta sistema defenditzen ari zen Obradoiro eta erabaki du beste aldea joatea eta buruz bukatzea eta hori da, esan duzun moduan, ez talentu hutsa. Basile Isek lehenengoan ez, bigarrenean pertsonala egin diote. Gozatzen ari dira Miribilako zaleak. Bilbao Basket zaleak gaur pozik Miribilan, eguna handia dute. Babesle berria gaurtik hasita eta Gorka Arrindak esan duenez, akziodun nagusiak esan duenez, aurte eta beste 4 urterako ere bai. Eta jende asko zutitu egin orain Raul Lópezi eskertzeko eman dituen minutuak, bikeko antolatzailea. 5 minutu eskasetan, 5 puntu sartu baititu eta bere klasearen zantzuak ere utzi dizkigu. 6 bueltan da kantxan. Bai, Basile Jadisek. Uneko 80 asmatzen du. Jaurtik eta libreetan Basile Jadisek. Bigarrenean ez, baina errebotea berak berriro. Mumbrú eta 35 segundu lehenengo zatia bukatzeko. Hiruko eskatzen dute hemen. Mumbrú bai, ondo. Ondo egindako jokaldia. Eta Jabelek pertsonala Mumbruri. Gozatzen ari dira, bai jokalariek eta bai zaleak. Baita gu ere. Eta etxean daudenak ere bai, seguruenik euskal talde bat irabazten ikusita. Baina nabaritzen da, disfrutatzen ari direla, gozatuz jokatzen, sistemak erabiltzen, saskiri begira. Jokalari guztiak implikatuta gaineaz, gaur eskuzabal ikusten ari gara gaineaz taldea, alde batetik, bestetik. Jokalariak bilatzen duten jokalari bakartia, behin eta berriro. Eta horrek ematen du, talde itxurori. Defentsa eskatuz orain, zaleak Miribilan, azken jokaldia izango da Galiziako eta gaizki. Gaizki, zehor, pumpla, barrurantza joan da, eta kanpoan behar zuen, baloiak horrela antolatuta zegoen. 4 segundu, falta dira oraindik azken jabetza bat izango du. Bilbao Basketek eta hori da partziala hori. 25 eta 6. Agur. Bai, ala ematen du, errebotean ere 23 errebote da matza Bilbao Basketek eta 13 bakarrik, alde nabarmen arlo guztietan. Eta badirudi, zaitasun izugarria dituela Moncho Fernandezek eta zerbait asmatu beharran dagoela, berriz ere bueltatzeko partida zen. Atxekariz. Así. Leer la defensa, o tenemos el backdoor. Si están en zona aquí, si están cerrados. Vale, entonces nada. Tú vas detrás y que te la de aquí. A Raúl, a Nico, Banengoen hasieran ez zuela ezer esaten da. Ezken segundura artean. Arbelatxoan badirudi, marraztu egin dula jokaldia. 4 segundu. Azken jokaldi bat egiteko lehenengo zati honetan. Gaur ez da erabaki horra, baina horrelakoak jokatzen ikasi beharra dago. Garrantzitsuak direnerako. Raulengana iritsi da. Berak jaurti. Ez da sartu. 46 Uxue Bilbao Basketek. 25 Blusen Munduzek. Atxeen aldia. Albistegia orain. Bere alagara gero berriro ere zuekin. Gero arte.
Arratsaldeon eta ongi etorri danoi berriz ere Miribilatik Uxue Bilbao Basket eta Blusen Monbus aurrez aurre. Hasi da bigarren zatia, 46 eta 25 aurretik dira bilbotarrak. Lehenengo 20 minutuak jokatu direnean eta egia esan bigarren laurdena aparta egin dute. Baloia barrura orain, Mentziri. Tunesiarrak ez dauka lagunik, azkenean berak jaurti behar eta errebotean Mumbruk jaso du. Ondo Hamilton lehenengo defentsa honetan. Bai, berriz ere bide birrinetik hasi da partida, ez batidu nahiko garbi daukala Uxue Bilbao Basketek zer egin behar duen defensako arloan eta tensio handiz kantxaratu da berriz ere ondo defenditzeko eta gortzeko, ez erasoko aukera guztiak Obradoiro. Pertsonala egin du Tunesekoak, Sala, Metrik eta berrirore zaleak pozik eta gustora hemen euren taldeari gaurtik aurrera Uxue Bilbao Basket izena hartu duen taldeari animoak emanez. Mumbru. Trisesek barrura, Mumbruri eman aizion, baina ez dira hor elkar konpondu. Ondo ez behintzat. Eta hala ere orain arte esan berdegu baloi gutxi galdu direla, partida guztian zehar. Hau izan da 6garrena Bilbotarrentzat. Korbatxo eta Rodríguez. Rodríguez orain joku antolatuz, kanpotik jaurtik eta barrura sartu egin du Korbatxok. Bere lekua zen egia esan. Eta lehenengo zatian ere hortik jaurti du. Eta sartu ditu, aurre hartu dio orain Mendik, Hamiltoni, Kendall. Eta Korbatxoren hirukorrek kalitzatik iritsi diren zaleak animatu ditu. Ez dugu lehen komentatu, baina bi autobus antolatu dituzte ere Santiagotik gaur ona etortzeko eta lehen Bilbao Basketeko peinek antolatu duten kalejira horretan ere izan dira Santiagoko zaleak, beraz erlaziona, roiona bi afizion artean. Elkarrekin etorri dira bai. Miribilako kantxa honetara. Utsu eta bost. Eskerrak, ez dela partziala Galiziakoena zen. Bai, Galiziarrak nik uste dut hausnarketa bat egin dutela hor atxeen aldian, ez aldageletan, eta badirudi lasaiago kantxaratu direla, bere jokoa erakutsiz, bere ohiko kodigoak erabiliz eta badirudi orain lasaiago ari dira jokatzen. Kantuan eta dantzan, Miribilan. Gaur egia esan, festa handia da. Gaonak ere badira, jendeak askok oporrak izango dituzte. Eta familia eta zale asko etorri dira, lepo bete da gaur Miribilako kantxa. Eta gainera, zaratatzu eta pozez, kantuan eta animoan. Kantxa osoan zehar. Presioa orain, kosta egin zaio Bilbao Basketi baloia ateratzea, baina ondo atera dute. Ziziz. Zerako presio hori gaindituta, orain berriro ere, 5-5 kontra. Mumbru eta Ziziz. Bera bakarri joango alda, Erbeli kanpokaldean, ez du asmatu Belgikakoak eta Katxikariz, ez zegoen pozik, ez zuen jokaldi hori nahi antza. Erantzuna Rodríguez, baina ez du asmatu. Badoa Mumbru. Masileia dizek urrunetik. Ez. Egia da, azkar jaurtitzen duela, baina hor erreboterako. Joan etorrikoa. Joan etorriko partidu orain momentu honetan. Oso ondo, oso ondo. Krumpla. Oso ondo sartu du baloia. Ederki eman dio Kendalek. Eta Zizizi kontu eske Katxikariz. Bai, nik uste dut arrazoiak eta motiboa badituela Katxikarizek azarre hoteko, ez, 2 eta 9 partziala eta oso gaizki ari dira jaisten defentsa. Ez dela bukatu partidua. Entzun. Okay, 9 points in 1 minute. This is not a shot. This is not a shot. Vamos a ganar, vamos. 3-3.
ezta? Lagunei taldekidei barkamena eskatzen ere bai hor, itxuraz bintzat. Hala ematen du bai. Hacer un bloqueo que sales aquí sin ningún problema. Luego uno, otra vez. Ahí vamos. Bai ba, lehenengo zatian egindako lan guztia ezin ba orain. Maldan bera bota, ezta? Bai, lasai kantxaratu dira, ez? Hor kontu eske katxikarizia ze gertatzen den, 9 puntu, 2 minutuan jaso dituztela, eta ea zergatik, ez? Hainbesteko lasaitasuna. Eta konzentraturik jarraitu beharko dute, ez? Ikusita gainaz zer ez ari den jokatzen noan erasoan, ikusita gainaz ia partida galduta zeukala, ez? Obradoiroko orain arte. Bai, ez dute bizibirutu behar. Galiziakoak ara berriro ere Zisisek kale. Eta ez dakipanik hori gustatu zaion katxikarizi. Konfiantza handia dio jakina Zisisi, baina berriz ere huts egin du Greziakoak. Egia esan, Raul Lopetestenean egon, primeran jokatu du, Baina bere muturrean orain Rodríguezek. 48-26, 12 diferentzia. Diferentzia aldea handia da oso, baina badoa Basilei Adiz, pertsonala egin diote. Bai, lehen aitortu dago, ez? Oso talde aberatsa dela taktikoki, Moncho Fernandezek asko lantzen ditu partidak. Ikusten ari gera, zona pres lantzen, gainetikan. Gero zonakako defensa nahasia, hor 4-bateko defensa, 2-bateko eta 3-ko defensa, eta kostatzen ari zaio irakurketa egiten Bilbao Basketek. Baina horretarako erantzuna, badauka Bilbao Basketek. Basilei Adizen, 3koa. Ondo oso greziarra. Lauti bi sartu ditu orain. Orain arte, 6-3 marra horretatik kanpora. Rodríguez lagunaren bila, Kendall aurkitu dute, Rodríguez berriz ere 3koa da. Bai. Sartu egin du. San Juanen jaiotako mutilak. Naiz eta Dominikarra daukan naziotasuna. Ziziz. Barrura Erbeli. Eta pertsonala. Atzetik etorrita Korbatxok behar bada, ala. Ba ez Meirirena da eta aukeraz banago laugarrena, Bai, Zizizek ez du irakurketa ona egiten, ez? Ez du blokeo bat. Horba erantzuna, Josan. Bai, zuzena antolatzen, ikusteko jarraitzen duten edo ez, zonakako defensa ematen du, baina lehenengo mosketak jarraitzen dituzte, defensa nahasia mistoa da, ez? Eta hortarako aldatu du antolatzailez. Bai, Katxikarizek zu daukazun eritzi bera dauka, eta horregatik aldatu du. Antolatzailea Munbru, barrura, gogortxo egi. Erbel bazetorren, jokaldia ikusita zeukan hor Erbelek. Baina pasea gogorregia izan da. Ustela. Bai, lehenengo zatian 5 baloi bakarrik galdu ditu taldeak, baina dagoeneko galdu ditu laur denontan, eta hausnarketa bat egiteko ere motiboa baditu taldeak, ez? Ikusita ze gaizki ari den jokatzen orain. Dintzenek egin du orain, jaurtiketa eta baita saskiratzea ere, 10 puntura, ipini da Blusen Monbus, hemen ez dago partidu errazik. 16 puntu jaso ditu Usioen Bilbao Basketek 5 minutura. Pertsonala eta saskiratzea, eta mina hartu du zangoan Erbelek. Kolpea dela dirudi, ez da? Bai, kolpea. Txaloak Miribilak. Mingarria. Gaur ez dakit nola bukatuko duen, baina bihar izango du, minbera. Bai, hortxe. Halaxe da, kuadricepsean hor, zangoan ez da izterrean, gainekaldean. 53 eta 51. Hirugarren ere bai, 3ko jokaldia Erbelek. Nahastu egiten denean taldean, beti dauzka. Oinarrizko jokalariak Bilbao Basketek. Basilea izen kanpoko jaurtiketak, Raul Lopezen antolatzaile lana, Erbel. Rodríguez jolasean, erlojuari begiratu dio, 10 segundu oraindik. Ara. Ondo jokatu du, Horixe nahi zuen ba. Juntetek horixe nahi zuen ba, Hamiltonen zai egon da. Bai, Rodríguezek desoreka lortu du, hor aldaketa bat, ikusi dute gainaz Hamilton gelditu dela beharekin, eta erabaki du berriz ere kanpokaldea, goikaldetikan jokatzeko, ez, pivotarekin, eta bikain jokatu dute. Bai, lehenengoa.
Sartu egin du Oriol Junjenek, lehenengoa du gainera. Gaurko partidu honetan, 11 puntu daramatza. 12. ere bai. Itxura batean, Herbel jokatzeko moduan da, hor jauze handia egin du eta badoa Raul López. Hamilton, botea, Herbel batek bakarri behar du. Raul Lópezi, barrura, Hamilton. Atzetik, Gutixia. Ederra benetan. Baina erantzuna, hirukoa gainera Rodríguezek, ez dagoela hemen, dantzan da ospatzen egoteko astirik. Eta berotu egin du eskumunturra Rodríguezek, goratu behar dugu, jokalari hau Baskonian egon zala. Bai. Oso denbora gutxi egia esan bakarrik Superkopa jokatu zuela 2009 urtean. Baina bai, fitxatu egin zuen Baskoniak, ez zuen, espero zena eman, eta ustut denboraldi horretan bertan ja Santiagora joan zala. Eta ordutik 3 edo 4 denboraldi daramatza Santiagoko taldean, Obradoiron. Bai, eta Polonian, eta Ukrainian, eta ere jokatutakoa da. Ez, lehenengoa Hamiltonek. 10ean dago diferentzia, Zuk esaten duzun, Josan, seguridade tarte hori edo psikologikoa den muga hori, ezta? Bai, berriz ere bueltatu da partida, ez? Ikusten ari gera gaineaz sendo hori jokatzen, ligak 13 partida daramatza, eta sailkapenean, sailkatuta dagoen lekuan Obradoirok ez da kasualitateagatik, baizik jokatzen dulako nahiko ondo eta sendo, eta ikusten ari gera, ez? Nola kudeatzen ditun partida. Nundik atera du hor, Bebe kaldetik, baloia. Kumplak, Hamilton, kanpora, Basilea ez, pasea etzen ona. Lasaitasuna patxada ipiniko du Raul López. Bai, defensa hauekin lortu duena Obradoiro da transizioa gelditzea eta abantaiak ere bai. Iru, Raul López. Ze ondo Munbru, Ze ondo Munbru nola ikusi duen bakarrik oreskinan, Raul López. Korbatxok erantzuna, ez. Errebotea, zuria izango da. Jokaldia agindu egin du. Rodríguezek, Raul López dauka defentsan. Blokeoan kateatuta gelditu da, eta pertsonala egin du. Haze bikoa, Rodríguez eta Raul López. Aldaketa. Bai, kantxan da berriro bigarren laurdeneko heroia, Adrien Muerman, eta aukira joan dena ez da gutxiagorako, partida handia beste behin, zelako denboraldia daraman Axel Herbelek. Txapela, Hamiltonek, Rodríguez irukoa, barrura. Bai, txapelakin bakarrik ez da bukaten jokaldia, eta hemen oso zuzen ibili da Rodríguez antolatzailea, eta ikusi du bakarti xamar gaineaz zegola hor turko. Basilea diz. Munbru gora. Ezin ez zirudien lekurik zegoenik, baina aurkitu du. Munbru. Azte partidu ari garen ikusten. Intentsitate handikoa, kalitatezko jokaldiak ere bai, jendea gain-gainean eta pozik. Rodríguez eta Raul López berriro ere, leian. Kanpora, urrunekoa daba. Beretzat, Kendalek errebotea. Etorri da Jungen berriro ere, orain Hamiltonek. Urrea da, errebote bakoitza. Bai, ikusitan nola dagoen partida. Labur. Barkatzeko berak, Raul Lópezek ez zeukala zertan eginik. 12koa da diferentzia. Beti ere, Uxue Bilbao Basketen alde. Antolatzaile arteko borroka latza ikusten ari gera, eta hor naizion erakutsi Raul Lópezek ere hor dagoela, eta... Ez dakit arnasari badaukan? Justu xamar da bil bai. Erritmoaren falta nabaritzen zaio. Horregatik gelditzen dira motz, jaurtik eta gaskotan. Sasoi puntuagatik. Sasoi puntuagatik, arnasa ez daukazulako, gora eta berako partida ikusten ari gera, eta nabaritzen da nekea. Eta lehen Juanek esan bezala, azken bi partiduetan,
Raul López lesionatuta egon da. Roger Grimau. Hiru gizonen artean irten behar izan du hor Kataluniakoak. Minutua eta 30. Laurdena bukatzeko 61 eta 49. Markagailuan kanpora, defentsan ondo oraingoan Galiziakoak. Korbatxo, Ruge dauka gainean. Ez honek utziko jaurtitzen Moerman eta Kendall. Rodríguez berriz ere. Kanpora atera du, jaurtiketa ona da, bai, sartu eginda. Sartu eginda, eta hemen dira berriro ere Galiziakoak 9 puntura ipini dira. Azken momentura arte egin beharko du borroka Bilbao Baskete. Basileiadis, bai! Ara erantzuna! Eta zein nolako purrusta da, orain honetan Oriol Jundienti, bota diona Moncho Fernandezek. Ikusgarria, salto gatzagoen entratzaile Galiziarra. Bostetik 3 Basileiadisek, iruko jaurtiketetan Rakovicek pertsonala orain. Bai, hor atzitik zetorren zeharkanko blokeo hortan eta besoak erabili ditu, nahiko garbi. Aldare esan berdegu ez, Puerto Ricoko antolatzaileak revoluzioak sartu dituela 3. laurden hontan, bere taldeari eta beak bueltatu du taldea, berriz ere partidara. Erasoan Galiziakoak, Horda Rodríguez berriz ere, pasea barrutik, baloiaren bila Grimau, eta honek López emanda gero berriz ere Kataluniakoa, lasai, patxada, egon, azken jokaldia da eta laurden honetan, alaxe dio Grimau. Basileia izen bila, oso ondo, Rakovic, ara! Ikaini. Irrintzia Miribilan, begira zergatik. Oso ondo atzeko aldetik Rakovic, goiti bera baloia, 76 eta 52. Poliki ari dira apur bat txukuntzen 3. laurden hau Bilbotar. Vale, mira, hacemos aspas en motion, vale, aspas en motion. Rodeos, vale. Y de Borgos, y de Vigay, Rafa, mano a mano, vale, Endo, Vicky, Ben, Alberto, dividir y doblar, vale. Bederatze segundu izango ditu Blusen Monbusek 3. laurdena amaitzeko. Eta azkeneko jokaldi honetarako Rafa Freireri esan dio prestatzeko, baina Brasildarra ez da enteratu, ez du kamiseta kendu. Eta orduan esan dio ez, esaitzaitez, geratzatez hor eta berriro Rodríguez kantxeratu da. Ordoa ba, Rodríguez, Raul López en kontra. Bakarkako jokaldia primeran, oso ondo. Zerdan antolatzailea listo azkar da erne ibiltzea. 76 Uxue Bilbao Basketek, 54 Blusen Monbusek. Porque vuelve la Kiss Cam a nuestro videomarcador. Volvemos a buscar el momento más romántico y bonito. 76 Uxue Bilbao Basketek, 54 Blusensek. Eta partidua bukatzeko prest. 4. laurdenari hasteko prest, listo. Bilbotarrak, Blusen Monbusekoak berriz, oraindik ere hortxe, berriketan, Moncho Fernandezen, azken aginduak entzuten, hasi egingo da, azken laurdena. Bilbao Basketera soan. Raul López eta Moerman. Barrura Rakovici. Ies egin dio serbiarrari. Atera egin beharko du ba. Ez! Gaur esango nuke falta nabarmena gondela, eta teknika. Teknika diguarri. Ez urrengoan teknika direziko diola, ze antzerkia egin omen du.
Eta lurra, bere burua lurra bota egin du. Flopin famoso hori. Flopin famosoa, alaxe da. Baina aldetza horretik Andres Rodríguezen falta nabarmena iruditu zait Rakovic egin hori ikusiko dugu. Hor baloian bakarrik ez diote ikutu, 78 eta 54, 14 goitik Bilbao Basket, Uxue Bilbao Basket, eta pertsonala Basileia dize. Egia esan, 12 goitik sartzea azken laurdenean bada diferentzia. Bai, baino ikusita nola joan da lehenengo zatia, badirudi ez alde txikia dela, ez? Baino esan behar dugu oso ondo kantxaratu dela Obradoiroko taldea atzen aldi ondoren, eta 2 eta 9 partziala sartu ondoren gehoztikan, hortxe dijoala, ez? Aldea markagailuan, baino badirudi bain beste tensio batekin sartu dela partidan. Azkeneko laurdenotan Uxue Bilbao Basket. Pertsonala egin diote Raúl Lópezi, lapurtu egin du baloia Kataluniakoak. Eta gero bazi joan ziztu bizian aurrera gelditu egin dute. Legezkan ponoski. Horregatik pertsonala. Raúl López. Muerman, Rakovic, baloia barruan ipintzeko eskatua. Zor daukaba Serbiakoak, bigizon gainean. Gakoa polita zen ez du asmatu. Eta Rodríguez atzekaldetik pasea emanez orain. Jungen. Diuar ere jokoan da, lagunaren bila. 7 segundu oraindik, Muerman du defentsan. Barrura, zein ondo. Garbi-garbi iruditu zaitan eri. Ez dakiz zer eta nori pitatu artean. Ez hor nik uste ez dela ez askorik. Grimauri. Ez barkatu. Kumeli. Bai. Lau adierazi du, uste nuen beste lau bat atea bartzuela, baina ez lau bakarren geratu da, beraz, Obradoiroko lau zenbakia. Kumeli adierazi egin dio falta. Argibili da, Grimau. Baina Grimauk oso garbi jaso du baloia. Eta horregatik iruditu zait. Bazirudien atzekaldetikan, ez? Eldu diola, gero. Nola ba? Aldaketa egin ezinik ari ziren Luseko Musekoak, azkenean Korbatxo eseri da, Raúl Lópezek baloia gora. Muerman. Berriro ere Rakovic baloia eske. Muermanek, Grimauri. Hor dauka Muermanek. 3 segundu. Rakovic, bai. Atzetik entzute ziren, komentarioak. Falta adierazi eskero noski gero ez dauela. Zonako zigorrik. 14 goitik oraindik ere Uxue Bilbao Basket. 7 segundu gelditzen zaizkio Bluesensi, Jungen. Ikutu egin du. Eta barekoa da. Agian ustaile ikutu dulako. Bai. Hori eskatzen du Grimauk. Ez, Grimauk esan du, garbitu gindula baloia, baino epaileak nire uste ustaile ikutu dulako. Baliozkoa. Eman du. Basileiadis. Raúl López. Eta barrura berriro ere Rakori, bai, oso ondo oraingoan. Naiz duen hor barruan jokaldia egin. Ondo triangulatzen ari dira, ez? Hor irakurketa zuzena ari da egiten orain Raúl López ziziz baino hobeagoa, ez? Zonakako defensa hori apurtzeko noizenka, mismatch defensa hori, egokitzen den defensa, zonakako defensa, eta bikainari da zuzentzen antolatzaile Kataluniara. Ada Grimau, bera bakarrik egingo aldu pertsonala. Atera du pertsonala gutxinez. Etzen erreza. Baina, Kumplak jan egin du. Intensidade handiz. Joan da noski. Defentsa egitera, baina txekiarrari adierazi diote pertsonala. 70-56, badirudi laugarren laurdenean hobeto sartu dela Uxue Bilbao Basket. Bai, zuen nahi uste gaberik eta badirudi tensio gehiagorekin kantxaratu direla bilbotarrak eta, markagailuak hori adierazten du, ez parekotasuna. Ez du sartu ba, Grimauk, bigarrena, badator, berriro ere, aurrerantza, erasoa egitera, Lusens Monbus.
Eta antolatzaile aldatu egin du, Montxo Fernandezek aspaldiko partez, Andres Rodríguez aulkira. Orain txeiruk hori utxegin duen Rafa Luz berriro kantza. Rafa Freire. Bilbao Basket kantuan hemen zaleak, 10.000 gora gaur. Raúl Lópezek keinua, Mormani eman, horrek Rakovic berriro ere barrura. Eskuak arbatez. Inorez daukate ondo defenditzeko Rakovic oso ondia da, oso zabala espazio asko erabiltzen du hor saskiaren azpian, eta ikusita gainaz gaur Kendall ez dagoela partidan sartuta, badirudi ez, behin eta berriro ari direla bilatzen hor barrukaldean Milovan Rakovic. Oraingoan ere errebotea Jungentek hartu du, jaso du, eta pertsonala egin diote. Lehengoan han iruditu zait, garbi Jungentek bultza egin diola Rakovic'i. Baina gero sartu egin du Rakok, 72 eta 56. Ziziz, berriz ere jokoan. Bilbotarren antolatzaile lanak egitera. Eta oraingoan Rafa Luz Freireren kontra. Diuarrek urrunekoa. Ez, errebotea Zizik ikutu Mumbruk jaso. Zai, geldi. Datorrela joko antolatzailea. Hor da Mumbru. Ez ba, azkenean Muermanek irukoa. Ez. Sartuta lehenengo hirurak jaurti dituen hirurak asmatu egin ditu, orain ez. Mumbru oso ondo jarraitu du hor jokaldia, baita Muermanek ere ez da pakerik hemen, defentsan gogor oso Uxue Bilbao Basketekoak. Eta gero erasoan, Patxadas. Eta Montxo Fernandez begira dagotaz epaileai ikusita ze gertatu da. Erasoan Grima. Bueno, baloia galduta zuten, beltzezko gizonek eta ondoren falta egin dio Diuarri, eta guztiz ere Montxo Fernandezek utxarte eskatu. Utxartea, Uxue Bilbao Basketek 72, Blusensek 56. Vale. Si somos capaces de meterla ahí. Si tiro libre, vamos con doble turno largo, vale. Montxo Fernandez zenitzak ziren oiek. 5 eta 35 oraindik. Partidua bukatzeko 72 eta 56. Markagailuan goitik dira bilbotarra. Festa gaur Miribilan. Menpean dauka, ez Uxue Bilbao Basketek Obradoiroko taldea, ez badirudi nahikoa izan zezakela, ez 16 punturen aldea ikusita nola kudeatzen ari den azkeneko laurdena, ez baino partia politza ikusten ari gara, borrokatu da. Korbatxo, barrura Mentziri. Urratxak egin ditu Tunezekoak gaur partidu eskasa. Bai, alematen du, ez zenbaki txarrak eta badirudi partidutikan kanpora dagoela, ezin ondo defenditurik eta erasoan ezer gutxi. Erakutsiz gainaz orain arte. 2 puntu bakarra izartu ditu da. Oso ondo baloi hori ondoko marratik atera zorain. Bilbotarrak Ziziz. Herbel berriro ere kantxan da. Rako kurrunekoa. Bai! Pivoten festa gaur. Rakovicek ere, 10 puntu dagoeneko. Hamiltonek 8, Herbelek 15, Muermanek 14. Ondo Bilbotarrak. Aipatu dizuegu partidu haseran. Gaurtik aurrera, Bilbao Basketen izena Uxue Bilbao Basket izango da. Gaur dute estreineko norgehiagoka festa partidu horretik eta orain arte, baita neurketa hasi denean ere. Korbatxoren bila da hor, Rafa Freire. Ondo Grimao, defentsa hortan. Kendall bakarkako jokaldia eginez, errebote orain bai. 57 ditu Sala Menjrik. Eta horrelakoetan ia jauzirik egin gabe. Jaso dezake errebotea. Ziziz. 8 segundu. Galdu egin du baloia. Bai, galdu egin du baloia. Iskin egin du ez, hor Merriren defensa hortan. Eta azkeneko momentuan
ies egin dio eskutik. Bai, baina hortarako irtetzen dute, pivotek ere, ez da? Eta bateko defentsa zioten egin, ies egin du Zizisek, baina desorekatuta. Korbatxoren irukoa da, ez. Kendalek ikutu bai, baina errebotea azkenea Zizisen eskuetara. 4 minutu. Nora ezean gelditu da hor paserik gabe Mumbrú, Korbatxo, Rodríguez, ez! Eta errebotea Arbelek. Gaur ez da, Kendalen eguna. Ez. Jokalaria handia da, minutu on asko eman dizkio Luzensi, Obradoiro taldeari, baina gaur ez. Bai, baloratuena bere taldea, 14 puntu bat ez beste lortzen dituen jokalaria, 5 errebote, baina gaurko partidan, pentsa ez. 2 puntu eta 4 falta. Eta 0, balorazioa. Bai, eta ligan bera da 6garrena balorazio arloan, baina gaurkoan argi utzi dute Obradoiroko barne jokoko jokalariak, agian Oriol Junjen kenduta ez dutela bere egunik onena izan. Bilbao Basketen mesederako. Ez gara kejateko noski. Ziziz. Eta 5garrena Meirrik. Eta kolpea. Greziako antolatzaileak. Ez dakit belaunean den. Edo izterrean. Hor ikusten dugu apur bat mina hartuta ere bai. Ikusten dugu jaurtitzeko orduan ere badaukala mina hankan. Bai, Meirrik uste dut eman diola hor belaunarekin bere izterrean. Eta tira, azkenean 2 jaurtiketa izango ditu, aipatu nuen, Meirrik ez da, zuk esan duzu, Josan defentsan ere zuela bere partidarik onena izan, agian bere espezialitatean, hau da txapela jartzen, bera baita ligako 2garrena, eta olimpiar jogoetan bera izan zen txapel gehien jarri zituen jokalaria, batez beste 3,5 jarri zituen. Gaur ez du ere txapel bakar ere jarri. Oso jokalari interesgarria da, baina gaur zaitasunak izan ditu, esan behar dugu gainaz, gaur Uxue Bilbao Basketeko pivotak partida pikaina betetzen ari direla, ez bakarrik erasoari begira, baizik defensan ere ezerezean utzi duela, barneko Obradoiroren barneko joko hori. Rodríguez! Pertsonala egin dio Arbelek, ez zuen barrura sartzen ikusi nahi. Eta pertsonala, 3-13 partidua bukatzeko 76 eta 58. Uxue Bilbao Basket, goitik markagailuan irabazi egingo dute estreineko norgehiagoka neurketa gaur bilbotarrek Uxue izenarekin estreineko. Bai, dagoeneko ia esango nuke amore manda, irakurketa nahiko horrezta doka partidak ikusita 2. laurdenean 6 puntu bakarrik sartu dituela Obradoiroko taldeak eta azkeneko laurdenean ere 10-6 partziala jaso ondoren ia amore manda daude. Ondo berriro ere presio hori gaindituz bilbotarrak. Grimau, Ziziz eta 7 segundu. Galdu egin dute oraingoan erasoan baloia Beltzek, Kendal, Rodríguez. Zai egongo alda bai, zai egonda. Zai egotea erabaki du. Rako dauka goian. Hori da baloia erabiltzea, Bai, ala ere ondo defendituta zukan Rakovicek, ikusita ze altueran aldea dagoen. Atzeraka. Eta ze azkar mugitzen den Rodríguez antolatzaldea, baina partia oso ona bete du gaur Rakovicek. Bai, hori dela eta txaloak eta jende azutik bere lana eskertzeko. Dena den utxarte egongo da, baina Hamilton bazogoen prest kantxaratzeko. Pentsatzen nintzen agian Sambi minutu batzuk emango zizkiola katxikarisek, baina aurrekoan ere zuen jokatu senegaldarrak. Ez, gaur Pilepitxek minutu batzuk ere jokatu ditu, baina horixe da behar bada orain Bilbao Basketek behar duena. Ez da rotazioa proba luzexiagoa izatea. Ze oso ondo hasi dute denboraldia, baina utxe egin barzaio. We play. Katxikari. We play vueltas 2. One more time. If they're able to switch, Alex, prepárate. Cuando Costas va a salir, si cambian, Axel, te quedas aquí para mirar con Axel o tú directo. Si quieres Costas, Axel, te bajas. Alex se queda como triángulo para el mismatch.
Rakovicen saskiratzeetariko bat zen hori, eta begira, olatua! Olatua Miribilan gaur. Pozik. Bilbao Basket zaleak. Gabonetako oporretara joateko, ez da? Edo Gabonetako oporrei hasiera emateko. Partidua proposa. Aspaldian ez duen ikusten, olatua Miribila. Baina Miribila efektua ere azken urteotan ezaguna eginda. Ez bakarrik Endesa Ligan baita Europan ere. Kirola hortarako ere bada, gozatzeko eta ondo pasatzeko. Bita 36 oraindik, partidua bukatzeko, Herbel eta Mumbrú. Jokoan da baloia berriz ere Hamilton. Herbel da orain segunduak, ez? Bai, eta bere filosofiarekin jarraitzen du Obradoiroko taldeak, ez? Oro harnei asko gustatu zait talde Galiziarra ikusita, oso talde lehiakorra dela eta gaur Uxue Bilbao Basket handi bat izan duela aurre. Zizusek irukoa ez du asmatu. Eta hemen Miribilakoek botea egiteko eskatuz zalea. Barrura Kendall bai, oraingoan bai. Oraingoan ondo. Presioa berriro ere goigoraino. Ziziz lagun bila, Hamilton, berriro ere Ziziz. Erraz. Basile Yadiz. Eta Mumbrú. Herbel eta Basile Yadiz, 6 segundu. Berak egingo aldu bakarkako jokaldia. Badoa, Basile Yadiz. Baita sartu ere. Greziakoak. Egaleko mutilak. Erakustaldia gaur. Bilbao Basketek. Nagusi dira kantxan. Eta menderatu egin dute. Garbi. Galiziako taldea, Bluesen Munduz. Eta orain purrusta da, Zizizek jaso du. Patxikaretxek aletu dio, nola egite duzu falta hori? Bonusean sartuta dago taldea, premiagabeko falta bat, bultzada nabarmena hor blokeo zuzen hortan. Eta nik uste dut, arnaz pixkat hartzeko egin duela, ez Zizizek ikusita ze tensioa daukan partida. Bigarren ere bai. Kendallek. Presioa ondo gainditu dute berriro ere. Esperientzia handia daukate. Mumbrú eta Basile Yadizek. Baita Zizizek ere. Azken minutuan sartuko gara Endesa Ligako 14. jardunaldi honetan. Uxue Bilbao Basket lehenengoz izen honekin. Eta garaile izango da. Entzun! Eta orain barkatu hasiera ez dugu aipatu, baina badugu datu ofiziala, ikusle datu ofiziala. Gaurkoan ere 10.000 ikusle gainditu egin dira, sartu egin dira hemen Miribilan, 10.007 guztira. Gaurkoan hemen Arkaldo honetan, baita Galitzatik etorri diren egun bate kale, Miribilan bildu direnak. 80 eta 66, azkenean uste baino errazago, ez da, Josean? Bigarren laurdenea erabaki horra, hirugarrenean berantza apur bat Bilbao Basketek, baina nagusi. Ikusita nola joan da partida gainaz, hasieran bi talde buru belarri, ez? Erasoko joko hortan, tensioa, urduritasuna, baina gero ikusi dugu oso sendo, ez? Bigarren laurdenean, Uxue Bilbao Basket, Muerman izugarria 14 puntu lortu ondoren, eta balorazioan alde nabarmena, ez? Bikain defendituz talde guztia. Hirugarren laurdenean erdilotan kantxaratu dira, eta hor jaso duten partziala hasieran 2 eta 9koak pixka bat markatu egin du, ez? Hirugarren laurden hori, baino gero ere nahiko ondo kudeatu du alde hori Bilbao Basketek azkeneko laurdenean, eta nik uste merezimendu osoz partida aurrera ateratzen ari dela eta partida izugarria, ikusgarria gainez. Kopan beraz, Bilbao Basket, lagunenen artean, goiko lagunenen artean egona izango dute, Uxuekoek. Ez ba, bigarrena ez. 40 segundu, norgehiagoka bukatzeko, eta oraindik hortxe, Ziziz eta Herbel goigoian presioa eginez. Rodríguez, Kendall, irukoa da, ez da sartu, errebotea, Humelek, jaso du eta Hamiltonek okerrezpanago.
Pertsonala egin dio. Sí, kaltzatu eskua eta bai, beraria direzti dio Arteagak. Zenean apaindu egin ditu bere zenbakiak jokalari greziarrak, 5 puntu guztiak jaurtik eta libreen bitartez. Baina, nire ustez gaurkan nabarmen Raul López hobeto gidatu taldea. Raul Lópezek. Irakurketa zuzena egin du, ez? Hor ikusi dugu gaina hirugarren laurdenean zitaitasuna zituen, ez? Defensa mixta hoiekin. Eta ikusita ze gaizki zebilen taldea erasoari begira. Goitik! Alejupa ikusi du Garbi. Basileia dizek, baina berandutxo iritsi da Hamilton. Hirukoa jaurtiketa, errebotearen bila Ziziz. Eta jendartera, kontuz. Jendartera joan da Rodríguez. Zaltzuen minik hartuko. Izterran jaso du kolpe bat. Eta gauza handirik izan. Lehiakor izatea da hori gero, 13 segundu faltan. Markagailuan 11 behetik. Eta zalen txaloak bentzat ere eraman ditu. Zutik, minibilan jendea. Herbel, ez. Bestela, festadako azken itxafleroa izan zitekeen hori. Hamilton, Mumbrú, orain badaude segunduak. Hamilton! Ez. Ez da sartu, irabazi egin du partidua Uxue Bilbao Basketek, 81, Plusensek 70, babesleari 20 segundu eta bere alagara elkarrezketekin. Bat, Uxue Bilbao Basketek, hemendik aurrera horixe izango baita izen ofiziala, eta 70, Plusen Monbusek 10. Garaipena dute Bilbotarrek, eta festa borobildu egin dute gaur. Babesle berriaren aurkezpen egunean oso ondo Bilbao Basket aurrera joan. Alboan dugu Axel Herbel, enhorabuena Axel por la victoria. Vaya partido, ¿no? O sea, habéis ganado fácil en el resultado, pero en la cancha se ha visto muchísima tensión. Sí, ha sido un partido complicado porque ellos han cambiado, han hecho una defensa un poco rara y nos ha costado un poco encontrar la solución, pero al final hemos controlado y hemos jugado bastante bien y hemos disfrutado sobre todo. Primer partido como Uxue Bilbao Basket, hoy se ha montado una fiesta espectacular y vosotros habéis estado a la altura. Sí, ya sabíamos que era muy importante para nosotros, para el público, para la gente, para las oficinas. Bueno, todo el mundo ha trabajado muchísimo para eso, porque sabíamos que lo de Grescap ha sido un golpe duro para el club. Y yo creo que todos hemos estado unidos todo ese tiempo y gracias a Uxue y todo lo demás, pues estamos contentos y disfrutando del baloncesto todavía en Bilbao. Una victoria que además en lo deportivo prácticamente os asegura la Copa del Rey, pero y también vosotros buscáis ser cabeza de serie, ¿no? Sí, vamos, ahora no hay otra solución, tenemos que ir a por todos los partidos. Ahora en Zaragoza, que Zaragoza está jugando fenomenal y ya sabes, nosotros queremos estar en los 4 primeros para la Copa. Vale, pues muchísimas gracias y suerte para el resto de partidos. Hori eseke izan ditugu Axel Herbelitzak. Axel Herbelek bai, partidu polita egin du gainera gaurkoan, beti ere sasoian dagoenean garrantzitsua da oso jokalari hau. 81 eta 70, 10. Garaipena Bilbao Basketek. Bai, merezimendu osoz gainaz, ez partida bikaina jokatu dute oroar, nik esan nuke 3. laurdenean, ikusi dugula Rodríguez antolatzailea izugarri bat, 10 puntu eta 4 rebote, beak sartu du berriz ere taldea partidan, baina hala ere arriskuan ez da izan emaitza, eta esan berdugu gainaz, barneko jokortan, 50 puntu lortu dituztela Uxue Bilbao Basketeko pivotak, eta hor nagusitasuna izugarri izan dutela. Festa borobila ba, gaur miribilan, oraindik ere jendea dantzan. Eta beraz, gaurko partidu bukatuta gero, gogoratuko dizuegu bihar, goizean, eguerdian, 12 eta laurdenetik aurrera, Lagunaro eta Real Madrilen artekoa eskainiko dizuegula zuzenean, gero Caja Laboralek arratsaldean jokatuko du, Kanarias hartuko du. Buesan, hoietxek dira datu nagusiak, 81 eta 70,
aipatzekotan, Josan? Nik esango nuke asko hobeto jokatu dutela, barruko joko hortan erasoan, eta bigarren laurdenean finkatu duela garaipena Bilbao Basketek ikusita nolako defensa ibili duen. 6 puntu bakarrik lortu ditu sartzea Obradoiro talde guztiak, eta agian hor izan da, gakoa ikusita nola joan da partida. Gero ikusi dugu Obradoiro kamore sekulan ez duela ematen, horregatik dagoela ondo sailkatuta sailkapenean, eta gero azkeneko laurdenean asko hobeto kudeatu du partida Bilbao Basketek eta lortu du, esan ditu moduan 10. garaipena. 10 garaipen, Rodríguez ikusi dugu saskiratzailerik onena 16 punturekin. Herbelek ere sartu ditu 15, talde jokoa egin du gaur Bilbao Basketek, Uxue Bilbao Basketek, eta horrek noski jakina etekin onak ematen ditu normalean 10 partidu irabazi dituzte orain arte, kopa bertan, Caja Laboral ere han izango da, eta bihar, esan bezala 14. jardunaldiko beste euskal talde baten partidua, Lagunaro Real Madrid, eguerdiko 12 eta laurdenetik aurrera. Besterik ez da gure aldetik, eskerrik asko zuen arretagatik, eskerrik asko Josan, eskerrik asko zuei, eskerrik asko Juan, eta urrengo bate arte, agur, eta ondo bizi. Orain